Berdin du zenbat kezka edo arazo dituzun, bada gauza bat gehiago duzuna, ileak. Gorputzeko ile baten bizitza erabilgarria aste batzuetakoa da, eta buruko ilea baino azkarrago berritzen da, bataz beste 150 gorputzeko ile galtzen ditugu egunean. Temperatura erregulatzen laguntzen dute, hotza egiten duenean beroa mantentzen laguntzen digute, eta temperatura igotzen denean aldiz, izerditzea errazten dute gorputza hoztuz. Buruko ilea bataz beste 18 cm azten da urtean, atera kontuak. Ohar bat, ile hartu esamoldea euskaraz ez da egokia, baina lasai badituzu alternatibak adarra jo edo arpa jo adibidez. Bekainen funtzioetako bat komunikatiboa da, gure aurpegiaren keinuak identifikatzeko errazagoak egiten ditu. Zentimetro karratuko txinpantzeek bezain beste ile ditugu gizakiok, hori bai, gure ileetako asko hain dira finak ia ez direla ikusten. Gorputzeko ileak muskulu berezi batzuei lotuta daude, horregatik tentetu egiten zaizkigu zenbait egoeratan, oio ipurdia jartzea esaten zaio horri. Medikuek ez dute gomendatzen sexu organoetako ileak entzea, sexu transmisiozko gaixotasunak edo infekzioa garatzeko arriskua areagotzen du.